hori da, oso egoera larrian aurkitzen gara. Ez dugu pairatzen krisi ekonomiko soi bat, baizik eta agian ereduan bera dagoen krisian, ez da. Hori da, bai, azken finean, bizi dugun eredu kapitalista honetan, ez da, kapitalista eta patriarkala da eraman gaituena gaur egun bizi dugun egoerara, ez? Eta ikusten duguna da, sistemak azken finean bultzatzen duena da elkartasun eza, injustizia asko eta ezberdintasunak, eta eremu guztietan. Eremu guztietan egiten ari dena da gure bizitzaren prekarizazioa areagotu. Horrexatik, gaur egungo krisia hitz egiten denean, esaten da azken finean krisi sistemiko bat dela eta zibilizazio krisi batean gaudela, ez? Azken finean jorratzen ditu gure bizitzaren adar guztiak, bai alde ekologikoa, bai elikagaien arloa bai munduan, eta baita ere areagotzen ari dena da xenofobia. Oso sistema kolonial batean oraindik bizi gara, eta orduan krisiak gure bizitzaren alde guztiak jotzen ditu.